gaurko gaia dira logaritmoak. Che, barregarri. A ver, logaritmoak erabat lotuta dauz berredurekin. Horren arte, idatzi badugu A berdin B berrene, B nahi izan ezkero askatu, esaten dugu ba, B dala negarren erroa arena, ez? A berdin B berriru, orrun B da haren errokuboa. Bai, ez? Bai. Hata, A eta beren artean, ze harreman dagoen, ondo bato. Bai. Baina, eta nahi badin badugu kalkulatu N. N zeran askatzen dugu. N, berreduren ba, bardinketa honetan, kalkulatzeko, ataratzen dira logaritmo. Berretzaileak da logaritmoa. Claro, galdera da, zeinen berretzaile A emoteko beren berretzailea zein dan A emoten duen beren berretzailea N da. Logaritmoa eta hemen behian ipiniko dugu zenbaki txikitsu bat azpindize moduan eta da logaritmoren oinarria. Honekin bilatzen ari gana da, beren berretzailea zein izan behar dan, emaitza A izateko. Adibidez, 8 da, 2 berriro. Bai? Bueno, ni galdetzen badu, zein dan bi oinarriko logaritmoa 8 dena, nago galdetzen, bi berzen bat egin behar dut, emaitza 8 izateko. Bi berriro denez 8, honen logaritmoa bi oinarrian da 3. Zetxik, bi berriro 8 dalako. Vale? Hori da jokua, ez dago besterik, eh? Zein dan oinarriaren berretzailea emaitza hemen barruan daukaguna izateko. Ba, ojo. Adibidez. Zein dan biren bi zenbakiaren berretzailea emaitza bi izateko. Bat. Beraz, berretzela bai izan behar da, bi ber bat, beraz, logaritmo bi oinarrian birena bat izango da. Bai, zetxik, bi ber bat, bi dalako. Lau izateko berretzailea, biren berretzailea zein da, bi ez, bi ber bi, lau dalako. Orduan ipiniko dugu, bi oinarriko logaritmo laurena, dala bi. Zehatxik, bi berbi, lau dalako. Beraz, logaritmoa da berretzailea, denbora guztia. Bai. Bai. Ez, igoten danian ez, bitxu. Bat emoteko berretzailea zen bat izan bida. Zero. Zehatxik da, zero. Hau zehetsi da zero. Ba, bi ber zero bat emoten du lako. Bai? Hau da logaritmoen definizioa, eh? Zein izan behar dan berretzailea, ba, oinarri konkretu baten berretzailea, hau da, nik modifikatzen badot, hemen azpian ipintzen duten zenbakia, logaritmoak modifikatuen godira. Bai? Zortzi emateko, zein izan behar da biren berretzailea? Hiru, ez? Beraz. Zortziaren logaritmoa bi oinarrian, hiru da. Zehatzik, bi berriru, zortzi dalako. Hai. Zeran da bil kalkuladora, ondo? Ondo dabil kalkuladora? Kalkuladora ondo dabil. Bai. Bai, baina berak bak egiten, eh? Bueno, berak ez daki egiten, berak dako zerrenda. Ja, baina ezke hobeto da buruz. Zebestera ez duzu lertu behin oiz.
Amasei izateko. Venga, inzeuk. Amasei izateko. Zein da berretzailea? Bi berzen bat. Da, bakitz. Bi berzen bat izan behar dugu amasei emoteko. Lau. Bi berlau amasei dalako. Da, orduan. Zein da logaritmo hori? Amaseiaren logaritmoa bi oinarrian zein da? Zetxik. Bi berlau amasei dalako. Eta beste hau? Zein bat izango da? Bi, zetxik. Gober bi amasei dalako. Eh? Hori bi da. Zetxik, lau berbi amasei dalako. Bai? Printzipioz orain, hasieran, ariketak egiten ditugunean, bakakulatzeko zein dan sortziaren logaritmoa bi oinarrian, ipini behar duzue. Bi da, hiru da, bi berriru, berdin sortzi dalako. Esaldi osoa. Bai? Da, bi ber iru, berdin sortzi dalako. Ez? Idatzi behar duzue. Zein da bataren logaritmoa zei oinarrian? Bataren logaritmoa zei oinarrian da 0, zehatzik, zei ber 0 bat delako. Bai? Zein da honen logaritmoa? Ah, ez da ikusten ondo. Horrenik hobeto. Bale. Zein da, hogeita hamabiren logaritmoa bi oinarrian? Bost. Ez. Bost. Da, bi ber bost, berdin, hogeita hamabi, delako. Horren komplikatua. Ez. Bost da, bi ber bost, hogeita hamabi delako. Bale? Hasi egiten. Zein da hogeita zazpiaren logaritmoa hiru oinarrian? Hiru da, hiru berriru, delako. Zein da, ehun da hogeita bost bere logaritmoa bost oinarrian. Hiru berriro. Hiru da, bost berriro, ehun eta bost delako. Eta zein da bat birenen logaritmoa bi oinarrian? Minus bat. Bi ber minus bat, bat biren emoten duelako. Bai? Ulertu da. Bueno, ba hor dituzue logaritmoa kalkulatzeko ontxe bertan. Eta gero, beste hauek bai. Bat eta bigarren ariketak hasi egiten. A ber, dituzue 10 minutu ariketa egiteko. Pasa dira ja minutuak, así que hemen dituzue ebazpena. Venga, hurrengora. Hurrengoa beste hau. Beste 10 minutu. Kapasa basarien, venga. Bueno, beste taldekuak erkida beharazoa ariketa honetan, así que azalduko zuek. Ez flipa dira. Azaldu zeu. Baten baten ega azaldu. Bai, beste ez petit nire abotzatik entzuteko dana.
Ze, serio, serio, asunto serio da, Ez ari ausartzen. Vale. Bakizu. Horun, jun nia zemoten pausuak ea ondo moten ditu da. Vale? Elburua da, hau, biren berredura moduan idaztea. Biber, horako batean idazteko. Orduan, lehenengo, idazten dugu zatiki moduan. Zerun dago eta bost, zati, amar mila. Hau, berredura moduan idazten dugu, goikua bost berlau, eta behian amar berlau. Hemen propietatek aplikatzen baditugu, bat biren berlau geratzen da. Eta berretzele negatiboak erabiliz, bi ber minus lau. Orduan, 0,0625, bi ber minus lau denez, honen logaritmoa bi oinarrian, minus lau da. Txaloa? Beste hau. A ver, por votación popular ya tendrá que salir la que pasa aquí, sango agua tratzeko, así que azalpen emon behar dut. Edo Andoni, que mongo dau. Edo Paule. Baina este ser parot, nametik azaltzen baduzu, eh? Bueno, a ver. Elburu izan bida, beti, logaritmo barruan dagoena, kasunetan, erroa, idaztea, haren berredura moduan. Beraz, lehenengo idaztiko dugu hau, berredura moduan idazteko zer da? Gogoratuko duzue, erroak zatiki moduan idazten zirela. Beraz, ber bat biren. Orrun, zein da haren berretzailea emaitza erro lau izateko? Ba, bat biren. Hemen daukazu eriketa gehiago. Venga, barriña dira, eh? Da, definizioaren bitartez, kataratzea zein dan, kaso bakoitzean hemen, zein dan logaritmoak, eta hemen, zein izan behar dan oinarria, bestian, hogeita gala guarrenean. Bea, jungo gara ahoz esaten, zen badan bakoitza? Bai, edo jungo zaila urteten da idazten? Bai. Bea, inoa, lehenengoa. Ez, kakatik. Bueno, zen bada? Sortzi. A ver, aklaremono. Sortzi edo zei. Bi ber zen bat. Bi ber bi, lau. Ber bi, bi der bi, sortzi. Bi der bi, amasei. Bi der bi, hogetamabi. Bi der bi, zei. Bi ber zei. Delako. Vale. Bat la orden. Bueno, B. Amasei. Zua da bazei. Irati. Amaseiren logaritmoa bi oinarrian, lau. Bi ber lau, amasei dalako. Bar laur denen logaritmoa bi oinarrian, da... Nok esan dago? Alez, zen bat? Minus bi. Zehatzi da minus bi? Bi ber minus bi, bat laur den delako. Hau, zatiki eran, ez. Zatiki eran bakarrik ipintzen dira erroak. Zin bat biren. Ez, baina, minus bita bat biren ez da bardinak. Ezin da? Bat biren berri bai, baina nien edo jakin bi berzen bat ipini behar duten, ez? Bat biren.
bi berbat biren da erro bi. Bi berbat biren da erro bi. Ez da bat laurden. Bai? Amen. Hor bai da bat biren. Bai? Venga, laro eta baten logaritmoa, así. Zer. Lau. Zerriña, marka lau. Zetxik. Iru, berlau. Delako. Gero esango duzu, eta horre zetxik intzen duzu? A ber, nien abilamen idazten demora guztian, ez dakit delako, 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 gero zuek izidazteko. Bateren logaritmoa, hiru oinarrian zen bada. Iru, ber minus bat, bateren. Amen. Erro hiru logaritmoa, hiru oinarrian. Joder, irurak, venga. Zu izan zu minus bat, minus bi. Bat biren, zu minus bi. Eta zu bat. Amen. Erroak, zatiki. Erroak, zatikiak. Zatikiak, minus. Ez. Aldrebez, erro bi badago behian eta iru goian, ordun bai, berbi. Egin behar dut erroa, desagertarazteko. Hemen galdera da, hiruari berzen bat ipini behar diot erroa ataratzeko. Bat biren, hiru ber bat biren, lako. Bai? Tazkera, amazeren erroa, dugu erroa logaritmoa bi oinarrian, bi, dugu lau oinarrian. Joder. Bale. Bueno, ontsi hasiko gara diskutitzen. Bai? Ba, diruinez bai, kalkulatu logaritmo hauen oinarria. Oinarria da hemen ipintzen duguna. Bai? Orrun, zein zenbaki? Berbi emoten dago 10.000. Hau da, ez? Kalkulatzea B. Amen, B batek baino gehiago esango dau. Nik barnean, plus minus erro. Bai? Baina logaritmoan oinarriak ez dira inoiz negatiboa izaten. Ezin dira izan negatibo. Beraz, balio negatiboa desagertzen da. Eta zein da horren erroa? Ehun. Bai? Ehun berbi, 10.000 dalako. Da, oinarria ehun. Bai? Amen, zein izango da? Bost. Zehatzik, bost berriru, ehun dago eta bost dalako. Bai? Amen, be? Bat laurde, señor. Eta bestean? Zein, berbat biren, emoten dago hiru. Bederatzi. Behatzi berbat biren, behatziren erroa, hiru dalako. Bale, animo! Ai, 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 ai.